Ni Aitziber naiz, Deustuko bizilaguna, Deustun bizi izan naiz iaia nire bizitza osoan, eta nire gazte garaietan tokatu zitzaidan lokal honen okupazioan parte hartzea, eta bizi izandakoa kontatzera nator. Lehenengo eta behin igual esan behar dugu garai hartan gazte pillo ginela. Agian horrek ere lagundu zuen mugimendu indartsu bat sortzen, gainera grina desberdinak zeuden gazteen artean, eragin handia geneukan bai batetik Bilboko gaztetxearen Bilboko gaztetxetik zetorrena, eta hemen ere kulturretxea okupatuta zegoen etxea bebai, hor bizi izan genuen okupazioaren zera politika hori. Zegoen jendea gu baino 5-6 urte nagusiagoak zirenak, oraindik aspalditik zetozela bebai herri asanblaetatik eta holan, baina nik uste dut tarterik nagusina geneukala 17-20 artean edo gutxi gora bera. Beste batzuk ja apur bat nagusiagoak, baina adin horretakoak asko ginen. Eta esan behar dugu hasiera baten gainera nahiko esparru desberdinetatik zetorrela jendea. Ez dakit, grina desberdina zeuden, euskalduntzeko nahia geneuzkanak, mendira joateko nahia, jai batzordean parte hartzeko gogoa, musika taldeak izateko gogoa, intsumisioaren inguruan hortik sortu zen talde potente bat. Esan dezakegu, garai hartan bizi ziren kezka guztien laburpentxo bat ginela gazte asanbladan. Agian batzutan horren beste jende biltzen ginenez, 60 baino gehiago, frontoian egin behar izan genituen asanbladak. Eta oso momentu politak izan ziren. Agian nire lehenengo ekintza edo Deustuko gazte asanbladarekin izan zela Gorbeiara joatea. Gorbeian asteburu pasa, lagunekin, aterpean lo egin eta mendira joan. Gero joaten ginen bebai batzutan beste herrietara, herri horietako gaztetxeak ikustera, gogoratzen dut Zestoako gaztetxera joan ginen, bebai harreman handia genituen Larrabetxuko Horibairekin, aspaldiko gazte lokala bebai. Esan nahi dut nahiko mugitzen ginela, zela bakarrik herrian burututako gauzak, ezta? Eta aurrekaria, saiatu ginela nolabaiteko udaletxerekin harremanak izaten, baina azkenean erabaki zen okupatzea lokal hau. Azkenean jendea nekatu zen itxarotzeaz, eta jende asko zegoenez, azkenengo asanbladetan esan zen behitu. Horrela ezin dugu jarraitu, okupatuko dugu, eta aurrera joango gara. Eta orduan, geratu ginen asanblada horietatik 20 bat lagun edo, eta geratu ginen egun horretan egiteko. Esan genuen baina, egun honetan egingo dugu. Eta etorri ginen, leioa apurtu, eta sartu. Eta gero izan zen zerraria berria ipintea, eta aurrera. Eta hortik aurrera gelditu gabe. Orduan ez zuden burdin hauek, eta gazteok nahi genuena zen guk antolatzea gauzak eta guk egitea autogestioa. Genuen inondik inora beste nondik etortea aginduak. Talde horretatik beti sormena eta gogoa genukan handia. Eta esan behar dut, hasieran aipatu dudana, ez da, grina desberdina geneuzkala. Oso garai hortan oso kezka handia zegoen intsumisioarekin, eta hemendik ere sortu zen talde bat, Ez naz joango izenekoa, garai hartan Deustun intsumiso pilo bat zeudelako, eta batzuk gazte asanbladan. Batzuk entregatu eta gartzelaratu egin zituzten. Hori adibide moduan. Eta, hemen ere burutu ziren ekintzak intsumisioaren alde eta ejerzitoen kontra. Militatzeko errezagoa zen, jende pillo zegoen.
gazte pilo zegoen. Eta alde horretatik hau txikiegi geratzen zitzaigun. Eta azken finean izan da leku bat non askatasun osoa egon den edozein gauza egiteko. Eta ez da gitxi, ze deustun ez dago leku askorik hori egiteko. Orduan, bai. Naiz eta bere mugak izan, neurriengatik gauzak egin ahal izan dira eta batez ere leku bat eskaini zaio mundu guztiari. Hau lokala zen Deustu herria zen, duela 100 urte, Bilboko udalak anexioa burutu zuen arte, eta herri guztietan bezala merkatu bat zegoen. Hiltegia zegoen Elorrietan, eta hemen merkatu txiki bat zegoen. Arategia eta arraindenda. Gero zegoen hor pajareria izenekoa, eta gero txutxedenda bebai, eta apur bat atzerago bebai beste arraindegi bat zegoen. Baina dagoeneko ez zegoen erabilgarri. Orduan gogoratzen dut, konponketa lanak egin zituela udalak, eta azkenean gauza handirik ez zegoen. Bai planteatu zela, ze garai hartan oraindik Bidarte, gaur egun udaltegia zena utzi zegoen, Bidarte oso eraikin handia zen eta apur bat beldurra ematen zigun guztiei. Baina, azkenean hau hartu genuen, hau, zatitxo hau zegoen, atea zegoen hemen. Hau jarri zen insonorizatzeko apur bat gehiago, ate bikoitza. Baina lehen atea zegoen hormaren kontra. Teiatua konpondu behar izan da, eta hori auzolanean egin da. Eta, barruan sortu zen liburutegi txiki bat, eta hori be egin genuen guk. Eta, barra be jarri zen, barra txikia. Horri esker, eta gaur arte, hainbat gauza burutu ahal izan dira. Hemen atera da txalapartari itzelak, hemen egin dira ikastaroak, kontzertu milaka, liburuaren txokoak, irakurlearen txokoak, hainbat jai, elkartasun jaiak, eta, ni gogoratzen dut, lehenengo ekintza egin zena hau okupatuta gera, izan zela, argazki egintza ikastaroa. Osea, oso gauza desberdinak eta interesgarriak, ezta? Gu nahiko gazte ginen, baina gu baino nagusiago ziren batzuk igual Londresen egondakoak ziren, eta apur bat adi genbiltzan zer mugitzen zan hortik, okupazio mugimendua orokorrean zelakoa zen, ze gauzak egiten ziren, eta bizitoki bezala ere erabiltzen zirela eskuot horiek edo gaztetxe horiek. Hau etzan izan kasua, hori ere eztabaidatu genuen. Egon zen apur bat eztabaida sartu ginenean barraren inguruan, barra jarri edo ez, klaro, batzuk nahi zuten barra, diru iturria izan ziteken, beste batzuk nik adiz ez nuen naiz, esaten beste taberna bat bihurtuko dugu, hemen taberna asko daude. Eta, egon ziren horre asanblada nahiko eztabaida handikoak, baina, orokorrean dinamika nahiko positibo izan zen, ezen zentratu bakarrik barraren inguruan, zorionez. Eta, ustez, gauza interesgarri asko burutu izan dira. Oso ekintza polita burutu zena bebai, Deustuko musika taldeekin atera zen maketa bat. Grabatu zen maketa bat, bostalde, desberdinak bi kanta, eta hori be oso polita izan zen. Egia zen, garai hartan musika talde asko zeuden, bebai. Eta hona etorri dira, bebai, Europatik hainbat musika taldeak jotzera. Gogoratzen dute urte baten Bilboko jaiak zirela, eta gero jende egitxe etorri zen Bilboko jaiak zirelako, baina Berlineko neska talde bat, neska super punkiak eta kainerak, pena Bilboko jaiak zirenez jende egitxe etorri zela, baina bai, hemen hona etorri dira, bebai, musika taldeak. Orduan, egia esateko hori agian da puntu bat azpimarratzekoa. Gazte asko ginen, kezka asko geneuzkan eta mundua aldatu nahi genuen. Eta horretan saiatzen ginen.